Bueno, bestelako ekintza bati helduko diogu orain. Hirugarren aldiz, hirugarren edizioa izan da aurten, Santo Tomas Lizeoko Jantxaka taldeak, euskera taldeak, bigarren hezkuntzan dagoen euskera taldeak, antolatu duen laburmetraia lehiaketa. Eta gaur, bestetan egin dugun bezala, sari banaketa egingo dugu. Aurten, bestetan ez bezala, berrikuntza bat. Laburmetraia edo lehiaketa ikastolan izateaz aparte, kanpora ere zabaldu da. Euskal Herrian zehar zabaldu da. Eta parte hartzea handia izan da. Sariak banatzeko, Jantxaka taldeko Xabier Linazasero lagunduko dugu. Eskerrik asko, Xabier. Hiru sari nagusi dira berez, baina holako aipamen berezi bat ere emango dugu. Beraz, 4 sari banatuko ditu gaur Xabierre. Lehenik eta behin esan aurten jaso ditugun bideoen kalitatea oso ona izan dela, eta epaimahaiak lan zaila izan duela sariak aukeratzeko garaian. Eta besterik gabe 4. saritik hasiko gara. Santo Tomas Lizeoko 4. deratzeko ikasle batzuk irabazi dute, Amaia Urain eta Irene Fernandezek, eta laburmetraia noiz galdu ditugu ametsak deitzen da. Orain, alertuen politen egin etxe baten marrazkia.
mesedez, igo daitezela saria jasotzera, Amaia Urain eta Irene Fernandez. Bueno, jaso duten saria, ikusten ez duten bezala, ikastorako sudadera berriak dira. Erakutsi? Eskerrik asko, bion. Horain hirugarren sariari emango diogu txanda, eta sari honen garaile irabaziko dutena 150 euroko diru kopurua da. Eta sari hau irabazi duten ikasleak Arizmendi Almen Guneko hirugarren DBH-ko Laura González da. Labur metraia bal zenekien deitzen da, eta ikusi egingo dugu. Laura González, igo da ditzen mesedez toltzara. Eunda berrogeita hamar euroko saria, berarentzat, sale bat. Bigarren saria, Santo Tomas Lizeko bigarren batxilergoko ikasle batena da. Bere labur metraia Ai Aroa deitzen da, eta Ane Berasategik egina da.